Atzo Jokin Altunak eta Julen Martijak bakoitzak bere aldetik ospatu zuen binakako finala irabazi izana. Gaur elkarrekin egin dute arratsaldea Etxeberrin Martijaren jaioterrian. Nafarrak binakako 2 txapel ditu jada. Aurrekoa Eskurdiarekin lortu zuen. Altunak lehena eskuratu zuen atzo Bilbon. Txapeldunaren palmaresa osadezan Lauterdian eta buruz buru lortu dituenen aldamenean. Txapeldunak, 2 txapeldunak aurrez aurre jarri ditugu. Bate deskantzatu aldego. Bueno, gutxi loin da. Baina, bintzat pozik irabazita eta guztua. Bida. Zure gutxi loin da. Gaur deskantzatuko dugu ondo. Erki pasa genu. Ondo ospauta, txapela. Bolak eta karkatuta eukitarez, atzo dantza pixkatingo genu, no ze? Bueno, horria gauen ja trago batzuk gila dena aztutatzuk. Dantza, antzeko zehoz, Zen momentu gino gehatuko zineke. Nik uste klabea izan zela horra 17-amaikan aurrera jarraitu genula eta ikusten genula oraindik algen nuela irabazi. 22an ja pozik eragarria eta nik uste momentu horiek izan zirela onenak zuretzat. Final gogorra, ni jokatuten gorrenetakoa izan zan atzokoa eta jokatzeko ere zaie, ze oso komodorez nitze sentitzen hasiran eta egizan kiston poza. Oen bigarrena lortuta, 3. biloz, Bai, ja bi lortuta, beti gehiago nahi dugu, ez? Zuk ere baituzu txapel asko, eta nik uste beti nahiko duzula beste bat irabazi. Bueno, ja 3 irabazita, erretiratzeko moduan za, ez? Hasi aurretik esan mazitean, ja sinatuko nuen erretiro, baina guain ez dut sinatzen oandik nik uste urte desente dauzkeula aurretiken, gazte oandiken, da saiatuko beha hobetzen jarraitzen da ber, holako logro gehiore konsegitzen. Jende asko zan.